Atxaldeon. Atxaldeon. Zela zauzi, Ondo. Disko barri bat orkestera. Bai. Diskue, proiektue. Aritz? Bai. Bueltatu zara? Boa, kostata. Lehenengo galderi delako, eskenatokizetan ikusi izango da, hau? Oendikan ez dago pentsatuta. Nahiko lan. Ez dago pentsatu hortan ez gira jarri oendikan. Nahiko lan izan dugu hau bukatzen, bukatu dugu, eta hoi mentzate, hause. Bueno, Aritz Arredi eta Nora Izagirre, arratsaldeon bizori. Bestak beste, kasualitate askoren emaitza izan dalako hau. Tartetxu bat topatu duzue, lagun oso interesgarriekin batu zarete, kantuak egiten hasi zarete, eta emaitza eskuartien hartukot. Bai. Bentxe, disko bihurtuta, kaleratu behar zalako, ezta? Bai. Aritz esan zuia goguen eukan erakusteko. Horren beste buelta moneta gero, 2 urte, honen atzien lanien. 2 urte, pentsa. Adinak zeiteun, etxian, txiki geukitziak. Zera hoxe izan du da, moen dela 2 urte, bezuk esan ezin bezala, kasualidadez abesti bat inun. Ez nun ez zertan pentsatu, zertan gehatuko zen, norak kasualidadez abestu zuen. Lagun musikari batzukin konpartitu nun, abertze iruditze zen, eta gustatu zitaten, Aritz hau, ondo ziok, eta ez da gizer, eta norak egon da abesteik, eta horaxe tontamentean, hasi nintzen. Eta ja poliki-poliki, lan pila bat inda gero, zazpi kantu taliatu geha. Izen asko dauz, amenatzien letragilei dagokien ez eta bar, ideia nondik datorren, historia politxe delako, baina Aritz ezagutzen zaitxun baten bat, musikaria, taula gainetan ikusi zintugulako, oin urte batzuk. Oso fara nintzen izenena, zuk badakizu hori. Oso fara nintzen. Gero, soinu teknikari moduan ibili zarelako, zeure estudioa daukazu gaur egun bebai, ikusten zaitxu edozein kontzertu arrantzitsutan behor, soinuek eta kontrolatzen, basabil? Zuzenekotan eban abil, bai? Eta nora zaude bortxe, sortzearekin lotuta modaren bitartez? Bai. Bueno, guain dela urte batzuk ja ez naiz hortan ibiltzen, baina berez ni hortan ibili naiz urte askotan moda munduan. Moda munduan eta musikariekin lotuta be bai, ezta? Bueno, bai, izan leike. Baina, bai, beti sortziakin lotuta. Eta horre, hoi gustatzen zaite gila esan. Deskubrimentu bat izan da, honetzat, baina gustoa. Lehenengo aldiz, abestu duzuna? Lehenengo aldiz, eta erabat ustekabian, bai. Lehenengo aldiz, ustekabian, zer entzuten dalako, zer da eme? Zer dakar emek, Aritz? Zer dakarren emek, gaur egun, nola batxe musikalki nun kokatuta, nire kasuan ni behintzat nun nahon, bai, kantuak nik inditut, eta nun kokatuta nahon. Pop munduan, sartuta, beti gustatu izan duzaitelako hautsan melodia, geho nola disfrazatzen dezun, nola ematen dezun, ikutxu bat o beste bat. Eta, bueno, musikalki entzuten dare, bai eniaute Gaztainakin, Grises taldeko abeslari jakin, o Rubenekin harremanetan jarrita, behaien inketude musikalak zein dien eta hola, eta talde pila bat paseskiate, gustatu zaizkit pila bat, zinte munduan sartuta ibili geha, eta hone iritsi geha, behaien laguntzakin baitare. Claro, igual abestik nik inditut, baina jantzitzeko garaian, lan handia indeu elkarrekin. Eniaut Gaztainaga, Grises, aipatu idazulako, Ruben Caballero, bestak beste, Kezazki, Mikel Erentxun, Urbangarin, bebai? Ez, Urbangarin. Rafakin igual zerbait indu, Rafa Ruedakin indu zerbait? Bai, musikari handiak, inguruan izan duzunak, zuk teknikani moduen, Aritz, izedanakaz lan egin duzulako. Bai, ekainekin ez... Musikari askorekin, dut. Momentu honetan hemen bazaude? Bai. Zer zaitik dala be, bai, abaniko guzti horretatik hau aukeratu duzulako? Bai, garbinakan. Eta... bateri jole bezala ekain asko gustatzen zait, edakan sendotasuna, bere... zenbat proiektutan dabilen, proiektu guztitan bere nortasuna daka, baina proiektura oso ondo akoplatzea. Eta, Ekaine lortzari buruz, ari gara. 6 urteko. Bai, Jokin etortzen zaigulako, kulturara gure kolaboradore da. Bai, eta Ekainen izena be agertzen da. Proiektu askotan dauen gazte jende musikari honak,
Eta azkenien, Batuzari diskonetan, nora zua abesten be bai, lehenengo aldiz, sintetizadoreak ere aipatu ditu Aritzek, badaukalako, kantuek badaukatelako, horrelako giro baten sartzen zaituzte, badauka zure ahots hori be bada Ariz, kantuetan, esango nuke, kantu simpliek, baina oso txukunek, oso letrai dagokien ez be bai, idazle handizez, edan duzue be bai. Bai, hasieran egia esan, hasi ginen, ia letrak guk ingo tegen itxun eta erabat ezinezkoa zen. Hasi ginen, baina ez, eta orduan ustu antzerki bat ikusi nun, arrastoak izan hauna, desagu taldiana, eta hor gure laguna da Oier Gilanek parte hartu zuen eta antzerki izugarri gustatu zitzaidan. Sartu zitzaidan barruaino. Eta gero, aparte bere lana asko ezautzet, bere bikotiare elkarrekin ikasi gendulako arte derrak, eta esan nion Aritzatik ez dio Oierri esaten. Aparte bere osaba Josean Artzekin bai harremanak izan ditu, eta genuen olako referentzi honez inguratuta zeon gutzako. Eta behakin harremanetan jarri ginen, eta asko gustatu zitzaion planteatzia. Eta hasieratik oso eskutza bala izan da, zatik gutzako sortu ditu letra horiek eta oso politia izan da. Oier Gilanena, nire ahotsa eskuak, alde ilunak, zederra aldiz entzun dut hori. Bai, batetik zazpire irakurri disko eta 6. eta ibiltzen nintzen, bakotxan geuzek. Oinak, bai, Oier Gilanenak, eta gero, Xabi Silveiran, bi kanta, eta... Beste hiru, hori da, beste hiru eta Josean Artzena. Eta Silveirakine, aspalditik dakat harremana, nik eta, bere alderdi gogor horren atzian daula, tokatu zait igual aurreko estudiota eta beha etorri izan du da, eta igual beste batzuntzako letrakin ditulako eta bar, eta behakin izketan hastia poliki-poliki, eta artean, tipo honek sensibilitatea bada, eta bere... Silvera kriston koku da. Bai, eta oso harreman politia ingen duen, eta gero erratzuko kanpina ere, oporretan dare jute gearea, eta nunda handao, lanian, eta egia esan, oso harreman politia indeu, eta eskatu nion, letra bat itxeko, eta ama nahintzun, eta, ikerarri gustatu zigun, asmatu zuen bete-betien. Oso politia da kanti bai. Bai, eta gero eskatu genizkion, beste pare bat itxeko, eta egia esan, oso pozik, Xabierekin lan eitiaz, eta hirugarrena hartze, guk osaba deu, eta etxian, eta beti saiatzen nahi izo poema liburutan o zerbait bilatzen. Izena behortik, ez da? Bai, importantia. Azkenian, lehenengo abestila da, diskoko lehenengo abestila da, eta igual irudikatze buruan asko ibilideun ideia. Beltza eta txurilla, jin eta jan, ideia horiek, gogorra eta goxua, eta azkenian gu asko gehala biletatik, naiz eta itxura batian itxura bat eman dezakegu, baina gero bestetikane. Eta ideia horiek laburbiltze zituen abesti horrek eta diskuan hala erakutsi deu. Eta diseinuare pixkat hortikan junda. Izena, erakusketa batetik, irakurriotena poema bat dalako be bai, baina momentu baten klak oso bizuala egin zaizue be bai. Bai, Santelmoko museuan, jogunean osaban zehabatzean erakusketa bat edo Alberto Lizarralde jazlen ibiltzezan gizon batek indu, eta ikusta joan ginen, eta antxe olerki batian, arre, ez dakiz horla pila bazazkan jarrita, eta ikusi nuen esan, ostras, hau norei esan bertziot. Eta holaxe, eta nola idatzita zeon eta dana, esan nuen, eta indarra zakala, eta ama eta bestia, eta, holaxe. Gaina lehenengo aldia zantzuk, emakume batekin lana itezen duna, hola disko, beti oso gizonezko zure lanetan beti... Lan izan dugu. Elkarlana, esan nahi dut zure proiektu... Zure proiektutan, bai. Orduan, lehenengo aldia zen. Aldatu dalako danok,
danok egon gara ohitute rockari buruz edo musikari buruz hitz egiten gaudenien gizonak elkarrizketatzen. Orain badau uztabarri bat, emakumeak ikusten diena, bai, asko onak eta normaltasun baten sartu garana, baina honetan Aritz 20 urte da honetan gabiltzena eta lehen mutile bakarrik egoten zian. Bai, beste dugu. Bai. Bai, hombre, postekoa da. Eta gaina ondo itxeuenak. Oso ondo eskertzen da, asko eskertzea. Kantante izatea eta ondo, ailatzia, ostras, egiten emakumeak asko ideala sortzen onak gaina. Beti izan da ez. Bai, baina eski ahotsa, ez daki zer, mutilen gatik gaina zegoen kasu honetan, abeslari hon bat izatea oso zaila dela. Eta iruditzen zait, emakume asko etorri dela, eta oso nainez behen lana. Sortzen, hor zabiltz, sartute musikaren munduen, zelan ikusten zu sormena? Eta gainera, bide hau egin eta gero, zenbat denbora ja. Musikarekin lotute, lehenengo filan, atzeko filan azken urte hauetan guztietan, baina erabakiak hartzen be bai. Zure estudiari buruz galdetu behartzut be bai. Bueno. Jo, nik igual musikan panorama nola ikusten duten, katxilamar, iruditzen zait, igual gizartea ikusten duten bezala, igual xikiate axaleko. Pena handia emateit. Eta gazte askokin joten naiz, eta saiatzen naiz informatzen abertzen zuten nahi dian, behaiek nun dauden kolokatuta ez, nik jakiteko baita berria zer datorren. Baina, pixka da inez ikusten, zer ematen dan kanpuan, zer iten dan, zer estilo da on gaur egun, da behaiek barrua biratu biharrian, behaiek sortzeko garaian edo, pixka pena horre ematen, ondo iteu, baina iruditzen falta zaila behaien barruko seilu hoi. Hala ere, gaztetasunari inbidia esan horrekin, bai, hombre. Entzun dizudalako gaztetasunak daukan indar horrekin. Bai, eta badaute gazte mordo bat baita ere asko gustatzen eskitenak, egiten nahi dian, Euskal Herri mailan ere. Baina bai da bizkate usaitzetena. Naiz eta egon salbuespenak, salbuespen honak. Rockero hitzaren adiera guztiz ez bakarrik kantak egiten dituena. Ni oso rockerien nahielako, eta ez dakit kantak egiten, zoritxarrez. Baina rockaren gainbera horren gogo eta filosofia egin dut asteburu honetan. Etorri zen Gorka, Urbizu, ostiralien, eta infrasoinuen artean berak kokatzen zuen gaur egun agian roka be bai, roka bera, kultura bera, ezta? Eta gero gauian Rafa Ruedan kontzertua ikusten, eta Jose Arra Senperenaren tesia hori zen. Gaina Jose Arra ikusten egongo da, beti agolako nagoza hori ikusten. Eta bere tesia da, roka iristen zan moduen edo betetzen duen agian, gure bizitzetan bete duen lekua orain arte. Agian bai izan dalako heldu leku bat, beste adin edo beste generazio bateko gaztientzat. Bai, nik uste denborak egin beste aldatu diala, roka beti izan du da nola bat, ez dakit, reakzioko zea bat, nik uste asuntua asko baretu dela, eta ez dakit, bai asko zeatu da, asko zabaldu da. Beste alde batetik Euskal Herria izan du da oso rock gogorreko herri bat, eta orain gaztiak datoz asko ze anitzago da, asko ze zabalago datoz. Eta prejuizio gabe. Prejuizio gabe, eta alderdi hortatik oire ona da. Hori ona da. Oire ona da, pixkate, mundua pixkat ikusi zer da hon. Eta sasoiek aldatzi ona da, bai. Bai. Aldatu, zaten gabiltzena, baina ona da. Beste aldetik, estetikaren balioa. Sortzen zunik gauze bat, artelan txikizek sortzen dien, eta diskoek badie, artelanak, estetikak ere, bere balioa duelako. Oso disko estetikoa dela, iruditzen zait, horreitzik letra politxek, ez zaituzten nekatzen, ez da bez holan oso kanta luziek eta bar, estribillo errezak, esaten zabiltzena, basietan eta musikan gitarra horiek ere jazten dute, bada proposamen polit bat, momentu honetan?
Bueno, eskertzizu. Ez dakit, saiatu geha, klaro, 2 urte lanien atxuta gero, landuta badao. Eta nik asko baloratzen duten personekin egin deu, eta orduan landuta dago. Eta diseinu ere, hor ja nora utzi nion. Nik uste parte hartu deunok badakaula bakoitzak bere esparruan ikutu goi. Nik diseinuan izan daiteke edo melodiak iteko, baino baizuk zure gogortasunian edo Ruben, dotoretasun hoi bada presente. Hala da, eta bakoitzak bere aldetik ekarri du, eta hau atera da. Baina bai saiatu da zaintzen, eta ez dakit, mimuakin iten gauzak, momentu batian dudetan ondu ginen, atera edo ez diskua, mereziotezun edo. Eta, egia esan nik nahi nun, nire lehenen nik inoiz ez dut euki disko bat, eta esaten behin goza bestu eta zehose euki beharko dugu, eta, atera genuen diskoa, eta, ateratzen deun oire, mimuakin, inteun gauza bakoitza, mimuakin eta zainduta. Hori da, esaten zabiltzena, prozesuan gozatu duzue, lagunez zinguratu zarete bai, zeburi gustatzen zaizkizuen lagunez zinguratuta, gustatzen zaizuen gauzak sartuta, diskoa egin, 2 urtetara kaleratu, zuzenekoren bat eskaini beharko zui, Pufa. Aritz, beste hueko bat hartu, agendetan. Pentsa, 2 urte 7 kantu itxeko. Oen lokalian sartu, ensaiatzen hastia, ufa. Eta bestela, zer geratuko da? Disko baten edo izango du jarraipena emek? Gol izan daiteke? Izan daiteke, kantua egiten jarraituko dugu. Bai, kobertura bizkat hartze dumian etxian, jarri merdezu ez da kantu bat arratsalde batian iten. Eta lan desente suposatzeigu. Baina seiko deuz, Ruben ere gogotxu dago, eta Ruben animatuta, inbiar deu, eta ikusiko dugu. Behintzat emaitzarekin gustara, eskuartean fisikoa momentu baten iristen delako bai. Zer, kaleratuko dugu ez, geuretzat gordeko ditugu, ez, kaleratuko dugu, zauen eskura jarriko dugu, eta esan dako beste proposamen txulo, datoztu burora, txulu da. Beste proposamen txulo baten hartien hause daukagulako. Politxea diskue, entzun dut, oso gustora entzun dut, kotxien. Aratu nahi bilena Euskal Herriz zeharkatzen 2 egunetan, eta oso gustora entzun dudan diskoa da. Eta esan dako, gozatzen jarraituko duguna. Eta bat ematek apuntatzen badun, bitu zer ondo, meren proposamena Nora Izagirre eta Aritz Arregi. Mila esker. Eskerrik asko. Etxuro nadakozu. Bai, bueno, saiatzeko. Betiko martxan, nora nageri da, etxuro nien gauz, etxuro nien gauzanok. Aritz eta Nora, mila esker.